alde artea, ondo baina, bueno, baita ere, ba, satisfazio batekin, ez? Bueno, ba, zerbait lagundu alizan badut eta zerbait ipini alizan badut gaur eguneko gironetara iristeko eta gaur egun gauden egoera, ez dut esango ezin hobia, baina orain dela bost urte, baina hobe horretara iristeko, pues, satisfazio horrekin baita ere. Satisfazio izugarriarekin izten dute ardura, baina erantzatziki batzuk ere baditut, eta bat nagusiena da, ba, oraindik helduen euskalduntza alfabetatzearen finantzazio markoa lortu gabe dagoela. Eta beste arantza bat geratu zaidana da, ba, azkenengo lau urtetan iban euken esperantza txikitxo bat, Nafarroan euskararen legearekin beste aurrera paso bat emango zala, ez da horrela izan, eta gaur une honetan beldurra ere badaukat ea Nafarroko egoera zein izango denez. Esango nuke baietz izan da olatu bat, eta olatu bat oraindik irauten duena, eta bai, bazegoen horrelako premia bat, ez kanpaina jakin batena, baizik eta bueno, pues euskaraldiak esaten duenez, ohitura aldaketa bat eragiteko premia, eta gainera ez da bakarri garrantzitsuena zelburu daukan, baizik eta nola dihardugun antolatzen euskaraldia, ez ba, eragile guztiekin, elkarlanea, euskaraldia da horren ondorio bat baita ere, ez da, helburu bat, baina horren ondorio bat, eta uste dut bideak eta bideo horre guztiak eta egiteko modu hori iaia ondorioa bezain garrantzitsua izaten ari dala, ez. Alde hortatik, ba, sekulako pausua izan da, euskal mugimenduan entzako, oroar, euskal gintzarako, baina eta ere herri honentzako. Niretzako 200+ mila pertsonek modu kontziente batean joan izena ema eta parte hartu, nik lurraldetasuna oso argi neukan horrek funtzionatuko zuela, igual korrikaren eta gure funtzionamentu horre, bueno, ba, igual korrikaren itzala ero gubintze bagenokalako gainean, ez? Gero oso harin pasau zala? Bueno, ba, bai, baina pasetako lehenengo egin behar da. Eta nik uste otor poso bat geratu zala. Eta poso bat eta marka bat bebai. Osa, jen, oin, zuk hitz egiten duzu euskaraldiaz, eta 200+ mila pertsone badakite zer dan, eta beste askok ere, sartuta daudeia karril horretan. Nikola somatzen dut. Eta badakit lankidiek esan da, nolako errez egiten den lankidetza hori egunero aurrera eramatea, nolako harreman fluidoa dagoen, bilaldu dezu, ematen dizuet, ekartzen dizuet, sortu lizke zera, baina oso gertutasun handitzik egindako harreman bada. Gu gure kasuan, abe osalduen euskalduntza alfabetatzean eta gu lankidetzan egin dugu zainbat kontu, osa, oin eta lehen ere, Baina lankidetza horiek nolabait ziren behar bada sektorialak, osea, kasu honetan euskaltegiak eta administrazioa. Lankidetza berri batzu zabaltzen ari dira beste arlo batzuetan. Eta uste honik gainera indarra hortze jarri behar dela. Euskararen normalizazioa transversala izan behar da, ez da nahikoa egitea euskaltegiekin eta beste batzuekin, ez? Osea, oso hartuta dau, bestakit, edabideekin lortutako akordioa, ekimenekin, eta osea, nik bai ikusten dut, transversalizazio hori gauzatzen ari dela. Ni neuk pauso gehiago emango nuke oraindik. Baina, bueno, azken finean, hemen eske behartuta gaude elkarrekin lan egite. Eta hori, ba, ez da nik egiten ditu legeak, eta zu bete egiten duzu, ero ni proposa ez, osea, hasiera eta bukaerara joan behar gara elkarrekin. Nik uste dut berba oso eta danok ulertu genuen oso ondo Maialen Lujanbioren hitzak. Osea, ero hemen sistema eragilean egiten dugu klika, ero bestela ibiliko gara ba hori apurka ero nahiko astiro euskararen normalizazioan eta horretan, baina azken finean hortze da, osea, guztion artean eta elkarlanean bakoitza beretik, ba, bueno, norbanakoak egin, eta berriro dinoten, Maialenen berban ideak egin da
eragileok eragin eta administrazioak egin arazi, baina hasiera eta bukaera, osea, guztion artean. Erabilera bultzatzeko neurriak beharko ditugu eta horren alde egin beharko du gizarteak. Postu bestela hortze geratuko gara. Sekulako saltoa eginda horretara iristeko ezagutza aldetik eta gazteak eta ulermen, bueno, gero eta ulermen handiago horretara iristeko, baina oraindik geratzen da orain nola egin hortatik ja erabilera gehitzeko, ez? Bai gazteen artean, bai guraso berrien artean eta baita ere jende nagusiagoaren artean, ezta? Badaude ezteki lurraldeka ere badaude desberdintasunak, baina behar bada, claro, orain dela 20 urteren horren aldean askoz egoera hobea dura barik, pues niretzako niko 25 urte baino gehiago dela maskit epaitegietan lanean eta azkenengo urteetan Gipuzkoan ikusten ari naizena niretzako hori ikaragarrizko saltoa izaten ari da. Ez nire desin epaitegitara jo naiteke eta langileekin ia denekin hitz egiten dut euskaraz, ja epaiekin ere hasi naiz, hori orain dela 20 urte hori izan erabat pentsa ezina. Claro, gero osoaz papela, gara emik papela produzitzen da, papela dena erderaz, hori horrela da. Bueno, orain planteatu beharko dugu nola aurreratu hemendik, gabizen horretan, ez da. Herri honetan ere, zerbait egin bada, euskararen kontuan da, hausnartu. Hausnartu, eta ni bentset horretan, oza, ezkedokatelan etzian apaletegi bat, dana beteta hausnarketarekin. Eta danok, gainera, danok esaten dudan ean da, gizartera gileok, administrazio eta matizazioak alde batera utzita, da irakurketa berdina. Oza, hemen gauza asko eginda, baina handino gauza asko daude egiteko. Oza, diagnostikoa nola bai, konpartitua. Orduan, zertan ari gara hainbeste hausnarketa eta hainbeste. Guazen, urrengo pausua emoten, zeka, gu hausnarketan jarritzen dugun bitartean gainera, gizartea aurrera doa. Eta sartzen dira, gauza elemento pila bat, jente gaztea, ez dokan hainbeste atzikimentu behar bada hizkuntzarekin, ez dakiz zer, eta zer egin da, zer gertatzen da, ba, erabilera bera, ba, gora egin beharrean, ba, bueno, badakigu zelan dagoen. Eta batzutan olakoetan gainera, geratzen gara, harrituta, ez garrituta, ez zer espero dugu ba.